Gaur da atzoko geroa. Oraina den bezala biharko iragana. Hori izan gara. Iragana eta geroa lotzen dituen unea. Ez legokelako orainik iraganik gabe. Ez da gerorik orainik gabe. Denbora ez delako orainaldi kateatu segida bat bakarrik. Badakigu nondik gatozen. Argi dugu nora goazen. Eta zuk, nola bizi duzu oraina? Etxerako unea da. Iritsi da eguna. Zenbatetan esan ote dugu atortxuk inoiz existitu beharretzuela? Zenbatetan esan ote dugu desagertzeko jaio zela atortxu? Zenbatetan esan ote dugu oholtza honetatik bertatik azkena izan dadila? 25 urte eta laster 30 ediziotako ibilbidea bizkar gainean izan da, agur esateko unea iritsi da. Eta ez dugu tristuraz esaten. Ez gaude buru makur. Atortxuren agurrak baduelako ere honetik. Bada lorpenik, bada garaipenik, bada zer ospatu. Denon artean bultza egin ostean, lortu baitugu dispertsioari amaiera ematea. Dispertsioa ez da amaitu. Amaitu egin dugu. Ez da desagertu, desagerrarazi egin dugu. Elkartasunari eta mobilizazioari esker, zorionak. Zorionak eta eskerrik asko. Bai, denon lanak emandu bere uzta, eta orain, preso politikoen eta haien senide eta lagunen bizkar gaineko pisua arindu eginda. Baina ez gaitezen engaina. Hemen ez da ezer amaitu. Etxetik gertu ditugu, bai, baina gurekin nahi ditugu. Denak. Gaur, atarrabiatik promesa bat egiten dizuegu. Promesa bat egingo diogu geure buruari. Eta sinplea da promesa hori. Denak aske izan arte jarraituko dugula lanean. Kalean, elkarteetan, lantokietan, eskoletan eta beharrezkoa den toki guztietan. Segiko dugula preso politikoen eskubideen defentsan. Atortxu badoa, baina atortxu osatzen dugunok ez goaz inora. Ez behintzat denak gurekin izan arte. Eta orduan bai, orduan itzela izango da antolatuko dugun ospakizuna. Etxean nahi ditugu.
Gaur, azkeneko zigo gara holtza honen gainera. Eta aitortuko dizuet, zaila da hemendik ikusten dugun guztia deskribatzea. Junek esan du, ez dugu tristuratik hitz egiten, asko dauka garaipenetik honek. Baina, nostalgia puntu bat ere badaukagu dagoeneko. Milaka lagun elkartu gara gaur. Berriz ere milaka lagun elkartasun mezu erraldoi bat helarazten. Eta orain bertan, une honetan, elkartasun guzti hau zuzenean ikusten ari dira. Pantalla hauen bitartez, telebista bitartez, Zabaian, Martutenen, Iruñan. Hemendik gure elkartasun guztia. Atortxu, auzolan ariketa erraldoi bat da. Karpa honetan ez da sartzen, atortxu den guztia. Hor kanpoan, segurtasuna egiten hotza pasatzen ari dira. Hor, pote bat jarri dizuetenek, ere, txanda bat egiten dute. Hemen atzean, 100 lagun daude, lan ikusezina egiten, baina ezinbestekoak direnak. Eta hemen, zuen artean, han ikusten ditut, morez jantzita, denontzako gune seguru bat izan dadin lanean, etengabe. Gaurkoan, baina, azkenengo urteetan ezinbesteko bide lagun izan diren batzuei ere, minutu batzuk eskaini nahi dizkiegu. Atortxu 15 urtez egin da Tarrabian, eta gaur egun ezagutzen dugun atortxu ezinezkoa litzateke jende guzti hori gabe. Horregatik, atortxuren izenean, eskerrik asko, eskerrik asko. Eskerrik asko euskal preso politiko, senide eta lagunen izenean, Atarrabiako udalari eta Etxebentza elkarteari. Gaur, dantzatu, kantatu, Irribarre eta negar egingo dugu. Negar egiten ari garaia. Agur esatea zaila izan daiteke, baina benetan esatet dizuet. Asko zerrazagoa da karpa horrela ikusita. Eta mesedez, gorde indar apur bat eta bihartik aurrera segi. Zuen auzoetan, zuen herrietan, den astintzen. Auzolana izan da, atortxu urteetan elikatu duen ondarea. Eta auzolana izango da, hemendik aurrera, etorriko den guztiaren giltza. Loratu dadila, auzolanaren herria, loratu dadila guztion artean egiten dugun herri hau. Eta ez ahaztu, gaur Atarrabiari agur esaten diogula, baina atortxuk oraindik ez duela agur esaten. Esan, ondoan du zuen horri, esan zuen lagunari, esan zuen bikoteari, zuen amari, zuen lehengusinari, zuen osabari, esan, oraindik, bikote asko, lagun asko, senide asko, jende asko daukagula oraindik etxera ekartzeko, eta denak etxean izan arte, hemen egongo garela, esan guztiei lakuntzara etortzeko, esan etxera etortzeko. Eta hau esan da, ohiturei ezin utzi egin ez. Urtez urte topa handi batekin bukatu ditugu ekitaldiak, eta aurten ez da ezberdina izango, kopa horiek altxa da, kopa horiek, eta ez dauden guztiengatik egingo dugu, beste behin, hemen egongo gara, atortxuren izenean, hemen egongo gara, lakuntzan, beraz,
Kopa guzti horiek gora, mesedez. Gora, gora, gora guztiak gora. Kaixo! Zer modu zaudete? Hau Euskal Herria! Txikitan ematen izuen titia, aldatzen izuen pardela, garbitu kakapastela, eta orain begira ze jatorra zarete! Jatorra zarete! Alaia zarete! Polita zarete! Aitagarria zarete! Autoestimua tope, Biba zue! Lagunok, zuekin batera, gure bizitza osoan, euskal preso eta ieslarien eskubideen gare aritu gara. Baita, haien semea alaben alde. Gora motxiladun umeak! Eta esan izan digute, aurrak manipulatu, erabili, egiten ditugula horregatik, haiekin batera gaudelako, baina aurrek eskubidea dituzte, bai ala ez? Iruñako aurrek, aurre eskolak euskaraz izateko eskubidea dute, bai ala ez? Horregatik aldarrikatzen dituzte eta aldarrikatzen ditugu. Eta iparraldeko gazteek, azterketak euskeraz, basoa, brebeta, egiteko eskubidea dute. Eta aldarrikatu, bai ala ez? Eta ikastetxetako aurrek osasuntsu elikatzeko eskubidea dute. Bertako elikagaiekin eta osasuntsuekin, eta ez Logroñotik enpresa batek ekartzen dituenekin. Eskubidea dute! Eta aldarrikatzen dituzte. Eta tratu txarra jasatzen dituzte aurrek eta abuso sexualak. Eta hoien aurrean protesta egiten dute, egiten dugu, eta hasi, ezi, goxo, baitasunez, eskidetzan nahi dute, bai ala ez? Eta aldarrikatzen dute eta dugu. Eta itxasoan, pateretan datozen aurrak hiltzen zaizkigu itxota. Bizitza duin bat nahi dutelako. Aldarrikatzen ditugu haien eskubideak. Eta Gazan eta Palestinan egunero hiltzen dituzte aurrak. Iruñan 30 orduz gaur eta bilar. Gazan eta Palestinan erailtzen dituzten aurren izena bizenak haien urteak, ahoz goran aldarrikatuko ditugu, bai ala ez? Horregatik aldarrikatzen ditugu ere, euskal preso eta ieslaren eskubideak eta haien zenide txikienak, bai ala ez? Etxean behar ditugu, bada garaia, askatasuna, justizia eta bakea nahi dugulako pertsonentzat, herrientzat eta munduarentzat, bai ala ez? Horregatik behar ditugu gurekin, eta bihotzez, buruz eta eskuz aldarrikatuko dugu, bai ala ez? Lagunok, azken atortxurrek da hau, autortxurrok hemen Atarrabian eta Uztailan lakuntzan. Nahiko genuke ere laizte iristea espetxetara egiten dugun azken bisita. Bisitetara joaten garenean abesti bat kantatzen dugu, agur bat lagun maite. Hori ere azken aldiz nahiko genuke kantatu espetxe batetan. Nahi duzuen irekin batera kantatu gaur? Oso erreza da, dantza arraza du, dantzatuko dugu? Beno, ensaio txiki bate, eskutik helduta, egingo dugu, bat, bi, zueke bai, venga, guazi, prest, bat eta bi, eskua gola, bat, bi, askatu eskua, bat, bi, horrela, bat, eta bukatzeko besarka da. Errazea da, ez da?
Lagunok, pentsatu bizitan gaudela. Azken bizita dela. Laizter arte esango dugula. Guazen kantatzera. Agur bat lagun maite. Etxean editugulako. Eskutik helduta. Agur bat lagun maite. Hola! Nola ez berriz ikusi arte. Bela! Lastan bat eta gero bimusu. Hola! Zure zain hemen izango nauzu. Bela! Benetan goxo zainduko zaitut. Nigan lekutxo bat izango duzu. Guazen! Beso bat igoz jetximestean. Golko amela jetxizteko agoiak. Unti gola! Goiak bi besoak zabalduz bulanean gurutzatu. Txalo, txalo! Eskutik helduta! Agur bat lagun maite, nola ez berriz ikusi arte. Lastan bat eta gero bimusu, zure zain hemen izango nauzu. Benetan oso zainduko zaitut, bigan lekutxo bat izango duzu. Gola! Beso bat igoz jetximestean, goiko amela jetxizteko agoiak. Utzi gola, gola! Goiak bi besoak zabalduz bulanean gurutzatu. Berriro gola! Beso bat igoz jetximestean, goiko amela jetxizteko agoiak. Utzi goiak bi besoak zabalduz bulanean gurutzatu. Txalo, txalo! Besarka dago xo bat! Etxean ditugu! Eta orain bai, hartu edalontzia lagunok, topa egingo dugu! 0-0. Bihotza! Burua! Eskua! Sentitu! Pentsatu! Egin! Laizter denok elkarrekin! Umbre ble! Kopa hori! Zirri aska! Antza kopa hori! Euskal preso eta ieslariak etxera! Bihotza burua eskuan! Gola Euskal Herria! Gola herrien askatasuna! Askatasuna, justizia eta bakea munduarentzat, agur!